Kaixo, hau idea telaz da. Ni Alasne joan naiz eta Iruñeko mankomunitateak antolatzen duen Kosetelas guneko begiralea naiz. Gaur bi gauza egingo ditugu. Alde batetik ikasiko dugu praka bakeroak hausten eta bestetik ikasiko dugu arropari koloreak kentzen lixioarekin. Vale. Hasiko gara bakeroekin. Lehenengo azalduko dizuet zeintzuk izango diren materialak. Beharko dugu pomez harria, artazi batzuk, depilatzeko pintza batzuk eta bakeroak. Vale. Bakeroak hausteko egingo dugun lehenengo gauza izango da erdia bilatu. Erdia bilatzeko jarri behar dugu alde bateko kostura eta beste aldeko kostura batera. Eta horrela aurkituko dugu prakaren erdia. Orain egingo duguna da, hemen moztuko dugu artaziekin egingo dizkiogu korte batzuk. Hola. Oso ongi. Kasu honetan, nik erabaki dut egitea 1, 2, 3 eta 4 korte, bai? Moztu dut lau marra egin dizkio. Eta lortuko ditugu 3 tira, 1, 2 eta 3. Nik egingo dudana da lehenengoa eta 3. Desegin eta erdikoa utziko dut horrela. Orduan desegiteko zer egingo dugu? Lehenengo gauza aterako ditugu hebra hauek, bai, txuriak. Ari hauek doaz alde betetik bestera eta goitik bera urdinak dira. Orduan behin hauek aterata lortzen duguna da ari urdinak agerian uztea. Usten? Orduan behin ari txiki hauek agerian utzi ditugula, pintzak hartu eta hasiko gara ari urdinak ateratzen, geldi-geldi. Aterako ditugu pintzarekin, geldi-geldi, txuri hauek osorik mantentzeko. Saiatzen baldin bagara bestera batera, seguraski hauek hautsiko zaizkigu. Eta polita geratzen da erdian txuriak geratzea. Bai? Geldi-geldi joango gara ari urdin guztiak. Oso ongi, behin ari urdinak atera ditugula, hemen ikusten dira txuriak. Bai? Orduan, orain egingo duguna da artaziekin mozterakoan geratzen da nabaritzen da artaziekin moztu dugula, egiten da korte zuzen bat, bai? Orduan, hori ebitatzeko edo egingo duguna da harria pasatu. Pasatuko diogu harria alde batetik eta bestetik. Eta joango gara ertzak desgastatzen. Horrela, ematen du praka berez hautsi dela eta ez dugula guk moztu. Oso ongi, harriak ere balio digu praka desgastatzeko, bai? Hartu aldugu adibidez poltsikoen goiko partean, edo prakaren aurreko partean, eta harria pasatzen badugu, geldi-geldi, joango gara praka desgastatzen. Eta zahartzen. Praka luzeegi geratzen bazaigu eta moztu nahi badugu, egin dezakeguna da dobladilloa hartu beharrean, artaziak hartu, eta praka moztu, bai? Ingo dugu moztu nahi dugun tokitik, eta berriz ere artaziaren korte zuzen hau kentzeko egingo duguna da harria pasatu, bai? Pasako diogu harria, eta joango gara zati hori desgastatzen eta haritxo hauek ateratzen. Oso ongi. Bueno, ja behin prakarekin bukatu dugula, orain ikasiko dugu arropa destintatzen, bai? Arropari koloreak kentzeko legiarekin forma desberdinak egon daitezke. Nik erabili dudana kamiseta hau egiteko izan da korapiloa, kamisetarekin korapilo bat egitea, eta soka jartzea, soka batekin lotzea, eta marrazki hau lortuko genuke. Estan dugun. Hortxe, marrazki hori lortuko genuke. Baina, nahi baduzue, egin dezakezue ere, hartu kamiseta, adibidez kamiseta erdia, eta sartu kamiseta erdia legian eta bestea ez. Edo hartu dezakegu flip-flip bat, sartu legia, besterik ez, urari gabe,
Eta joango gara tokeak ematen nahi dugun tokitan eta joango gara mantxak egiten, lehia mantxak egiten. Edo baineran edo dutxan jarri kamiseta eta xiringa batekin, xiringan lehia jarri besterik ez, eta joango gara tiroak ematen, bai? Eta joango gara markak egiten, ur markak egiten. Modu desberdina daude, nik erakutsiko dizuedana da korapiloarekin eta sokarekin, bai? Bale, hau egiteko beharko dugu kamiseta bat, nik erabili dut kamiseta zahar bat, baina gerta daiteke izatea etxean kamiseta bat horrela dagoen bezala ez duzuela jantzi nahi, orduan hartu eta benga, lehian sartuko dugu, ia gustatzen dakigun gehiago, bai? Orduan, kamiseta bat hartuko dugu, beharko dugu ere lixiba, hartuko dugu lixiba horia, ez txuria. Txuria suabeagoa da eta ez du hainbeste kentzen kolorea. Eta hartuko dugu balde bat, urarekin eta soka bat. Kasu honetan, nik egingo dudana da, hartuko dut kamiseta, egingo diot korapilo bat erdian, bai, hau da kamiseta, hartuko dut, hola dagoen bezala, eta egingo diot korapilo bat. Estutzen badugu fuerte, hobe da, ze horrela ez da lehia barruan sartuko, bai? Orduan, teorian, hemen erdian geratuko zait beltza, eta beste bi aldeetan joango da kolorea argitzen, nahi dugun arte. Kolorea kontraste gehiago gutxiago izateko egingo dugun lanak izango da lehia kantitateen arabera eta denboraren arabera. Nik egin dudana egiteko, bai, nik egin dudan kontraste hau egiteko, marroia eta beltza, izan da, jarri dut erdia eta erdia, ura eta lehia. Eta eduki dut lehian sartuta 10 minutu inguru. Lehia gehiago erabiltzen baldin badut, argiago geratuko zait. Edo denbora gehiago uzten baldin badut, argiago geratuko zait. Kontua da, denbora asko egoten bada, edo lehia asko erabiltzen badugu, beti oiala izorratuko da gehiago. Eta orduan, segurazki prendak ez digu hainbeste iraun. Baina hori da gustuaren arabera. Bale, egin diogu korapilo bat hemen, eta orain egingo dudana da, hemen daude bitiranteak, bizkarrean, hemen bitirantean artean, hartuko dut soka, eta joango naiz bueltak ematen. Saiatuko gara ongi estutzen, eta soka egongo da pega eginda, bai, horrela. Ez sartzeko lehia barrura. Bale, behin korapiloa egin diogula eta soka jarri diogula, bustiko genuke pixka bat kamiseta, eta gero sartuko genuke uretan, ura eta lixibarekin prestatu dugun ontzi horretan. Eta utziko genuke 10 minutu inguru. Esan dizuedan bezala, lehia gehiago jartzen badugu argiago geratuko da, eta denbora gehiago uzten baldin badugu argiago geratuko da. Bueno, hau izan da gaurko lana, bai? Arropa de koloratu, koloreak kendu lehiarekin eta prakak hautsi.